Aixo guztioi, ego naiz, pilateseko monitorea eta bideo honetan ingo uberoketa makillakin, eskobako makilla erabilita. Orduan juten gara kolokatzen, hanka pixka tolestuta, oinak gerriaen parean, bizkarra zuzen, bularra atera aurreraka eta sorbalak berriz atzerak eraman. Hartu arran zelasa esu urrutikan, poliki askatzen hautikan, arnazketa gelo eta sakona. Jarretu kontrolatzen, kasu honetan arnaz sartzerakoan poliki, hasiko zaite makilla gorak eramaten. Igo aldo zuten arte, eta ezin uzutenan gorago eraman, arnaza botatzen beraka, hautikan eskatuta. Hartu berrez urretikan, gorak eraman, kontuz sorbalekin, belarretara gehiagi hurbilo gabe, kontrolatzen mugimenduare, beraka bota hautikan, eta horrengo aldian, mantenduko zuten makilla goian. Hartu arnaza lasai, goraka eramatean, eta arnaza botatzean bera eraman berrean, ale batera eraman. Okertu pixka bizkarra, arnaza hartzen zuzendu. Beste aldera berdina. Bai? Bi gehiago. Eta beste bat, alde batera eramatean bota, erdireka berriz, hartu arnaza lasai. Poliki jaitsi makilla erdira, bular aldera, besoak nazuten bezala, flexionatuta edo luze mantenuta. Orduan, makilla bularren parean, arnasa botatzean, jongozate, bizkarra biratzen burua, mugitzen alde zuten arte. Arnasa hartzen makilla erdira, poliki, eta bestaldera berdina, guten gara txandakatzen. Saitu gerria, alik eta gutxi mugitzen bere tokitikan. Bakarrik goiko atalak, burua, bularra, bizkarra, eskuak eta besoak. Poliki zuen errimoan, ez dago presik. Beste gehiago. Eta bukatzerakoan, erdira eraman makilla, eta jarriko gu zuzen, bale? Horrengo alitan, hartu arrantzela zai, eta botatzerakoan, biribila sorbalekin, aurrera atzera, nahi zuten bezala, baina, azten bali mazaten norabidean jarraitu. Mugitu nahi zuten bia batera edo banaka. Arnaz hartu behar zutenean lasaitu. Eta horrengo aldian, eringo zute berdina, arnaz botatzen biribilak, berriro sorbalekin, baina kontrako aldera. Poliki jun askatzen dakazuten osoa, ustu arte. Hartu behar zuten berri zurretikan lasaitu sorbalak. Alatuko gu. Kasunetan, zabaloko ditugu pixka gehiago hankak, baina pixkat belauna tolestuta aukita. Mugitu sentadillak, hartu arnaz lasai bizkarra zuzenekin, botatzean berakagoaz, juten gara flexionatzen hankak, ipuru diateatzen kanporaka. Arnaz hartzen berriz goraka. Juten gara poliki hankak luzatzen, ia guzti luzatu arte. Arnaz botatzen berriro beraka, mugimendua goraka edo beraka, biedura berdinean. Hasieran pixka flexionatzerekin hankak, nahikoa. Momentu guztian zehar hankak, bizkarra zuzen. Hanken kasuan, jaitsi gluteoak, ipurdia, gehien jota belaunen paraino. Bukatzen du sentadiekin, itxi hanka, berriro kolokatu oinak gerrien parean gutxi gora bera. Makilla adibidez txiko dugu ezkarreko eskuarekin, beste besoa relajatuta, hartu arnaz lasai, botatzean jungozate zuzentzen luzatzen besoa, arnaz hartzen, flexionatzen. Besoa luzatzeakoan, eraman pixka gorputza horreraka, hankak tolestuta mantendu. Berriro berdina, kasu honetan, besoa luzatu eta gero, juten zate kontrako hanka atzeraka eramanten. Oina pixka lurretikan altxatzen. Arnaz hartzen berriz, flexionatu, apoiatu oina lurrean, eta hurbilu zuen gana makilla, ezkerreko besoa flexionatuta. Bestalera berdina, lehenengo bialditan, arnaz botatzean, juten zate, besoa luzatzen. Arnaz hartzen berriz, hartzen zuten bitartean, hurbiltzen makilla zuen gana. Eta beste aldean bezala, kasu honetan, azten gara, kontrako hankare, atzerak eramaten. Lurran apoiatuta dakazuten hanka, pixka tolestuta lumbarra bazteko. Kostatzen bazaizu oina ira mantentzea, bestela lurretikan arrasteka, aluzuten arte. Arras hartzen berriz aurreraka, bizkarra zuzentzen buru altxatzen. Utxiko zute berrio makilla bizkuekin, bularren parean, hartu arnaz lasai,
botatzean kasu honetan berriro makila gorak eraman, ezin zutenan zapaira gehiago hurbildu, altxa pixka bat, taloiak lurretikan. Dakazuten ari guztiak askatzen poliki hautikan. Aguantatu aliketa denbora gehien, arna sartu behar zuten berriz. Jetxi makila bularraldera, besa flexionatuta eta oin guztian daupeatu lurrean. Berriro berdina. Makila gorak eramatean, kontuz sorbalekin belarritara hurbildu gabe. Bale, jaitsi poliki, arna sartuta etzule hasierako gorara. Kasu honetan makila gorak eraman beran, berak aingo urroldan. Kojungora gorputz osoa mugitzen. Horun hartu arna salasai, botatzean, azten gara makurtzen burua, biribiltzen bizkarra, ateratzen ipurdia kanporaka, hanka pixkatu gestuta lumbarraka besteko, besoak luzatu, eta jun urbiltzen makila, oinetara lurrera. Eta luzuten gehien. Horbian ezin zuten gehiago jetxi, hartu arran salasai, geldirizabetelarik, eta botatzean goraka. Biribilu bizkarra, jun makila geroz eta gehiago urruntzen lurretikan, bizkarra zuzen mantendu arte. Makila dako zuten bularralean, hartu arran salasai. Beste da gehiago. Zuen herribalaz ez dago presi. Mugimenduan bota arna salasai, hautikan. Eta zabetenean behian, geldirik, edo itzultzerakoan hasierako egoera, bukatzerakoan rolak, hartzen zuten lasai arnasa zurretikan. Eta honekin bukatugu beroketa. Eskerrik asko.